Aingeru Epaltzak Edu Zaragoeta pertsonaia berreskuratu du Erretzaile Damutuen konpainia eleberrirako. Iruñean kokatu du istorioa egileak eta protagonista hainbat heriotza ekarriko dituen gertakari kate baten ikerketan murgilduko da. Erretzaile damutuen konpainiaren jatorria beste liburu bada. Hain zuzen ere duela 21 urte argitaratu nuen rock and roll. Rock and roll hortan pertsonei bat agertzen zen, Edu Zaragoeta, kazetaria, baina bere bizia nahiko desastrea zuena. Bazituen alkolarekin problemak, drogarekin ere, tabakoarekin jakina, eta bizi sentimentala desastrosoa zuen. Dibortziatu herria, zera seme bat berarekin ongi moldatzen etzena, eta bar. Orain, eta horrek, bere lagun arteak eraman da, bizi izan zituen alako, ez dakit, abenturak edo, trama beltz batean, nolabait ere sartuta ikusi zuen bere burua. Orain, 20 urte geroago, nolabait ere berreskuratu dut Edu Zaragoeta. Bertza, zera, irakurle batek baino gehiago iradoki izan didalako zurte hauetan, ez? Noiz berpiztuko duk zera Edu. Eta, momentu batean nik ere ideia hori baneukan buruan, baina, bertze proiektu batzuekin eta baren bilen, eta orain gauzatu egin dut. Edu Zaragoeta berreskuratu egin dut, ez dakit berpiztu, baina bentsat berreskuratu. Edu Zaragoeta diferente bada. Edu Zaragoetak 20 urte gehiago ditu, 60 urteak betetzeko bezperan dabil, Edu Zaragoeta lehenago, osasunean alditik zituen arazoak, nolabait ere gainditu ditu, ez du erretzen, alkola oso guti edaten du, nuizean behinka bakarrik, zera drogetatik urrun bizi da, baina, eta lagun arte badu, hain zuzen ere, Erretzaile Damutuen konpainia, eta nolabait ere sostengu ematen diona bizi osasuntsuago horretan. Baina, batez ere kiroleiten baitu orain Edu Zaragoetak. Baina, gainerakoan, bere biziak segitzen du izaten desastre xamarra segitzen du bakarrik, zera, nahiz eta bikoterik ez du, nahiz eta saiatzen den, sare sozialean hor zerbait harrapatzen, baina arrakasta handirik gabe. Eta batez ere ekonomikoki, lehenago ongi pagatutako kazetaria bazen, 20 urte lehenago, orain ez da gaizki pagatutako kazetaria, orain langabezian dago, gaina urteak daramatza langabezian, hau da, iraupen luzeko langabezian, langabezi sarea agurtu zaio, kotxea saldu behar izan du, eta batez ere, etorri da bizitzera, auzo merke batera, hau da. Etorkinez beteriko auzo batera. Eta horrek nola baitere gorpuzten du liburua. Momentu batean lagun batek lan bat ematen dio, jaia mesedea iteagatik, ematen dio, eta zelan, eta hain zuzen ere, komunitate islamiarrari buruzko erreportai sorta bat. Eta horrek zabalduko dizkio ateak, irekiko dizkio ateak liburu honen tramari. Trama beltz bati, non nahasiko diren, boterea, nahasiko diren, islamismoaren mamua, eta batez ere hor agertuko da Iruña bat, Iruña multietniko bat, oraingo benetako Iruña. Ez Iruña xuri, heterosexual, zera alakoa, baizik eta oso Iruña multietnikoa, eta non hor nazten diren talde diferenteak, eta hien artean euskaldunak ere, euskaldun gutxiengo etniko bat gehiago, bertze gutxiengo etniko batzuen artean. Duela 20 urteko Iruña oso Iruña xuria zen.
Hor ere Euskaldunok gutxiengo bat izaten segitzen genuen. Baina nolabait ere, gainera kontu hori ere etzen aipatzen. Orduan, eta horrekin, hausten nuen ere novela beltzaren arauetariko bat. Novela beltza normalan beti gertatzen da leku ezagun batean. Hau da, gertatzen da Edinburgon, eta hor agertzen dira Edinburgoko kaleak, plazak, eta gertatzen da Los Angelesen, eta hor agertzen dira Hollywood, ez dakit zer, hor agertzen diren izen guztiak egiazkoak izaten dira, Nova Yorken, Parisen, Madrilen. Zergatik ez ziren agertzen duela 20 urte? Segurazki, oraindik gelditzen, hau da, beti nik uste dut Euskal idazleok, berba nire kasua, ez da bakarrik nire kasua, badugula, beldurra diogula, sinestezintasunari, hau da, egoera sinestezin bat zeratzeari. Norbaitek erran alizaten, baina hau Elgoibarren ez da gertatzen. Edo, hau Iruñan ez da gertatzen. Hau Bilbon gertatzea ezinezkoa da. Hau Gasteizen, eta orduan, alde horretatik erosoa zaigu. Horrekin, beldur, edo, ibiltzen garenez, erosoa zaigu izenik ez aipatzea. Eta hau, berdin gertaziteken Iruñan, Gasteizen, Donostian, edo Madrilen, edo Gijonen. Baina, zera, hortan, eta zer bat zidu ausardia, nik uste dut ausardia, eta gainera, azkenan ohartu gara, gauzak ere gerta daitezkela. Gerta daitezkela Bilbon, gerta daitezkela Donostian, gerta daitezkela Iruñean. Eta importantea dela geografia ezagun hori, ere importantea dela, baita gaur autoestimurako ere.